Kaixo lagunok, Floridatikan, Arratzaldeon eta Euskal Herrian Gabon noski. Gaur konbidatu berezi bat daukagu gaurko tertulian eta da Jon Ibarluzea. Kaixo Jon, zer moduz? Zer moduz zaude? Opa, oso ondo ez, hemen ja, afaldu Plazer, barri eta hori, ondo, ederki, placer bat zuekin hemen, tertzuli bai, hau eukitzeko aukeri eukitziaz. gu ere pozik hemen zaudela eurekin konpartitzeko, zer zure esperientziak eta bar, aldi berean daude baita ere tertulian, Pakito Lujanbio, aski ezaguna, ez du aurkezpenik behar, baina beste konbidatua Lucio Lakak bai, zeren da, estreineko aldiz, haida parte hartzen, Txula izeneko podcast hontan, zeren esan nuen bezala, orain arte txiktxakan egiten ditun podcastak eta jarraituko dut egiten, baina hor izango dira gazteleraz. Eta pixka bat nire barruan gatazka txiki bat naukan, ez? Euskera eta gaztelera eta nazi eta ez nazi eta batzutan euskeraz, bestetan gazteleraz, eta esan du, zergatik ez egin euskeraz soilik, eta beste izen bat emanez, Txula izena emanez, berez, gaurkoa da lehenengo saioa, eta zuzea, naiz noski Jon Ibarluzea lehenengo konbidatua atal berri hontan. Baina, ari nintzen esaten bezala, Lucio Laka, aurkeztu zazu zure burua, zeren nik ezautze zaitut, oain dala gutxi ezautu ninduzun, zintudan, baina, bueno, pixka bate zure nondik norakoak aurrera jo aurretikan. Lehen eta bat, Arratzaldeon, Juan Iaziontzat, Gabon guretzat, eta hori, esan dozun modura, pelotan egin hemen modura, gaur debuta ingo dute Txulan. Guretzat zer egin barri honetan. Eta hori, personalki, Juan Iazio zuk enduta, beste tertulian nobiak ez dota harremanik euki berarekin, eta placer bat, eurakin hau konpartitzea, eta entzule guztiakin. Nungua zaitu, Lucio? Mendexako. Lekitiotik 2 kilometrera, esautuko zuen Mendexako. Eta pelotari bezala nundik norakoak ibiliz? Ni pelotari bezala debuta Napolesen egin naban. Beira. Napolesen, laroita batean, temporada bat jokatu neganan, handik gerriko lezino batea astorren izan, eta 82an Barcelonan, 83 eta 4 barriro Napolesera buelta honi izan, Napoles harratu izan, eta 84 eta 5 Piedra eta Gerestu az, Gernika Durango, eta handik Okalara, 86an. Da Okalan jokatu nahan 86, 87 eta 8 dano dakigun arazo datorri zan, eta 91 arte egon izan Okalan. Okalan jokatzen da. Tampan bizitzen, eta Tampako kuadroakin, gero sartu, 88an sartu ginen, huelgan urtebete bakarrik, eta hori adostu zana grebalari batzuk sartzea, eta hori gogoan izango zuzuk Juan Ignacio. Eta hori Tampako kuadroaz Okalan sartu ginen. Ederki. Egunen batian itzengo dugu Lucio Napolesi buruz, eren oso apenas gutxi dakigu, ez? Napoleseko ibilbidea, baina, hainbeste dago berbaiteko beste batera gutxi. Ni dakidana kontatzeko ez dago problemari. Oso ondo. Jon Ibarluzea, esan dedan bezala, plazerra handi bat, eta lehenengo galdera, Ibarluzea abizen oso ezaguna da zestapuntaren historian, ez? Atzera joezkero, famatuena Tarzan Ibarluzea. Alakoekin familia harremana o zenide berberakoa zarete, o ez dakazu ezer ikusirik? Bai, Tarzanekin bai, justo esan nire aitzitzen lehengozu Tarzan. Beira. Eta hortik bai daukeu hori, familiako aidetasun hori, baina nik ez dut euki kontaktuik familia horrekin, ez daukete euren barririk ez ezer, baina bai, aitzitze kontausten hori. Eta zanzela, beran lehengozu bat, urrineko lehengozu bat. Bitu. Beste gauz bat, entzun nuen, lauzirike bezala ezaguna zaretela Markina Xemein inguruan.
Bai, gu biziga, hori, Lausirika baserri baten, eta baserri horren izena da Lausirika baserria. Ordu norti, bueno, nire aitxai beti deitu izetzi markinen Lausirike, Lausi, eta gero niri bekuadriako kasiat esan deitzen Lausi, eta bueno, mote horrekin geratu naz nube. Eta inoiz pasatu zitzaizun burutikan debuta edo pelotan hasi zinenian Ibarluzearen ordez Lauzirikaren izenarekin edo garbi uki zenuen. Bai pasa bate burutik, izen hori aldatzi, Lausirike modun asti edo Lausi modu, baina hori. Karo, ni hasi nintzen jolasten, ja Ibarluzeakin hasi nintzen, hori, 11 urteekin edo lan, da Lausi, gero berandu hasi esan ditzen lagunek, orduan enaban aldatu. Ja. Momentu honetan, zenbat urte dituzu, Jon? 28. 28. Ikasketak Hori da. ere egina dituzu, ezta? Bai, hori da, Gasteizen honitzen unibertsitatein, ingurumen zientziak ikesi naban, eta gero hori, beste master bat inaban, eta hori irakasle lanetan abil. Nuntzabiltz, irakasle lanetan? Hemen, Markina Xemeinen, Bedakruz ikastolan, Abira. hor nabil, DBH-ko etapan, fisika eta kimika eta biologia geologiako irakasle. Bueno, guk disiplina horiek albo batera utziko ditugu, zeren gureak bestelakoa dira. Eta Lucio Laka, zu Gernikara joaten zara astelenero, Winter neguko txapelketa dala. Konta iguzu, zure impresioak txapelketa horrekin zer etortze zaizun burura? Burura torten zat, gogoratzen zara residentzia kalzada, jokatzen zanean Gernikan, laroiko hamarkadan. Bai, bat baino gehiago Orduan jokatu ikusten, izan dut. hori da. Da, egun horretan ikusten gendun frontoia holan. Ez? Edo, 2005 bat zarrera egote zin. Mm. Are, gehiago. On emoten da bena da, hori postasuna holan ikustia frontoia, ez? Mm. Lehen laroiko hamarkadan urtian behin, ze bestelan ezin egoten 500 personarik hori, katxinek eta zuk eta Bolibarra jokatuta ere, ez? Hori postasuna ematen da, frontoia holan ikusi. Bai, eta bueno, orain arte, iaz joaten zinen, orain arte aurten ikusi dezuna, zer burutasun... Iez be honetan, bai, Bai. tentzan. Mhm. Ze ikusi duten? Bostak, ikusi dute aurten, igual, pixkat bikotiak orekatu hau, edo onarte, ez da, iez partidu txarra hauek egon ziren, ez? Mhm. Aurten, partidu, bueno, orekatu hau ikusten, onarteko behintzat, orekatu hau ikusten ditu. Bai, iaz, denoko gehienok dakigun bezala, Erkiaga eta Jon Ibarluzea atera ziren txapeldunak, aurten ere asko falta da noski, hasi besterik ez dute egin, baina itxura ona ematen zaie. Lucio, hitzez edo bertsoz, zeren entzuna daukate bertsozaleare bazarela, nahi baldin badezu esplikatu edo kantatu edo nahi dezun bezala Aritz eta Jonen arteko harremana edo zer jokatzen ikusita ze sortzen duten. Bueno, gazte denporan ibil nintzen bertso eskolan, hori Napoles eta Floridara jun aurretik, eta zozer beti gelditzen da, ez da? Bai, Eta, bueno, saiatuko naz, neure aportazio txikitzea egiten. venga, badako denbora, bai. Oso bikote orekatua, defentsa eta errematia. Jonen rebesa segurua da, Aritzek errematia. Sorpresa egon daiteke baina, zilegi da esatia. Aurten ere presta egizue txapelarentzat
tokian. Oso ona, oso ondo. Erra, Jon, erra. Jon, ez alda gehiegi aurreratzia tokia itia txapelari eta olako kontuk, tentuz ez alda jokatu behar, Jon? Bai, nik uste bai, ez. Ondino txapelketa guazi bestaik ez da egin, ikusi guz ja lehenengo jornadetan be sorpresak egon dizela, eta bueno, gu bagabiz gure lan haitzen, hor jarraitzuko gu, alik eta papel honen haitzeko, baina konstiente ondino asko batzen dela, eta urrinin dauela txapelentzako hueko hori itxia. Nik, Bueno, barkatu, Bai. nik matizau dut ondo, sorpresa egon daitekela, bai, baita, ez da. baita, hori aritzek guain dela bi aste edo iragarri zigun, da kasualidade ez dakit, baina urrengoan halaxe gertatu zen zeakin, neurreistikin, eta Jon, nik dudan euskan zure jokoarekin, baina gero eta hobeto ikusten zaitut. Ez dakit pakito idea horretan dagoen, baina aurrekoan kontra, naiz, horatzen zinen kontra zineten, bai, olaran eta zabalaren kontra, izugarri ondo ikusi zintudan. Bai, errebesaz, bai eskumaz, bai trasteatzen. Pakito, ze itxura hartu jokenik? Kaixo, denoiri, Juan Ignacio, Lucio eta Jon, kaixo eta, bai, aurreko esaten da bezala, aurreko lepotik burua, bai Ariz eta bai Jon, ezta? Eta esan duzu, Jon, 28 urte dituzula, bi partida jokatu dituzu Gernikan aurten, eta agerioak izan dituzu leke izango ditu 30 eta zabalak 36 oso korrez banago. Eta zu baino ibilbide luzexioagoa daukate, olako mailako partidetan, baina ikusirik bi partidak ikusirik zorionez zuzenean ikusi izan du, azkeneko hau ez, baina aurreko zuzenean ikusi izan genuen, eta beteranoena zu emate zenun. Atzean beteranoena zu emate zenun. Juan Ignaziok esan du bezala, errebesez asko jokatuz, oso ondo altxie, luzatuz, baina beti buruakin. Buruakin ez saiatzen kanto sartu behar dut, baizik, ez du galdu behar eta altxa behar dut, baina ez zoroa bezala goiko azkeneko losa bilatuz, baizik beti zentzuakin. Eta eskubilakin ere beti aige hitz egiten zure errebesataz, baina eskubilakin ere atzeratzen desunean ederki moldatzen zara, ondo pasatzen dezu, eta esker paretea. Eta gehiena, bai iaz aurreko urtean da, aurten, erkiagarentzat, atzea bai edo, bizkar zain leiala eta oso aproposa. Oso ondo betetzen dituzu haren aholkuk, harek esaten duzunean altxa, jokatu errebesez, bakarrik ikusi zaitut lizentzia bat hartzen, da gogoratuko duzuzuk. Lehenengo partidan, Johan eta Leken aurka, irabazi zenuten 15-14, oso korrespanago lehenengo jokua, eta bigarrengo jokuan zindoazten irabazten 14 eta 9. Eta ordu nik uste du pixka bat atea zinala aritzen aholko lerro hortatik, eta 9an edo harrapatu zenun botelasterrean eskubilegin, eta bipareta bota zenun azpiatea zen. Gogoratzen duzu hori, ezta? Bai, gogoratzen dut. Lehenko eta bat eskerrik asko, berba horregatxik. Eta bai, zuk esasun ez, azkenin, nik aritaz jokatu tenin, bakit zein izen bidan nire papela, aritaz berba asko indot, zelan jokatu bigun definitzeko, eta hori da nire papela beti izen bida hori, pelota gutxi galdu, aritzi lagundu, bidanin altzau eta atzera heldu albanaz atzera heldu, baina besteran ez urten nire papel horretatik, ez, azkenin bioten abak izin da, nik hori eitzen badot, gero badakit aritzek ez da bela faietan, aurrin beti erremateten da bela, eta tantu oso ondo amaitzen da bela, orduan badakit nire papela ondo betetzen bot, partidun ondo jongo gara.
Eta bai, gogoratzen zuk esatezune tantu horrekin, 14 gino izan, eta bueno, Mm. bentajatxu geuken, aritzek esazten tantoanak zige importantik, eta ez arrizgetako, baina bueno, neupe ikusi naban hor zabali hueko bat egon alzala, eta arrizgatzi erabaki naban, esan izen aukera honena, naho itxute gainera hor mabikuko lan botatera, eta hoxe, txapapera juzan, baina bueno, bestelan partidu nindeko bestean az, ba hoxe, justoraz, zeuk esasun modun, hortxe, ibili binaban lekun modu nitzela uste dut. Jon, iazko txapelketan partidoren batian edo neko larri ibili zinen memoriak espadit huts egiten, urduri xamar jarri zineten, baita aritz ere bai, herrian agian presio asko, eta bueno, ezin deskonektatu, gaizki pasa zenun iaz edo nolako bilakaera izan zuen txapelketa iazkoak? Bai, igez akordatenaz, ligillako hirugarren partidu, Ladutxe eta Gorkaren kontra, nintzen bape beroso ibili, normalin faietan ez dota zen pelota asko faiona basan, palo asko, utzegite asko, eta hor partidun bai sentidu nahan presio bat, set baten bigenun zeilkatzeko, eta txapelketa guztixen be, bai sentidu nahan presio bat, ba hori, enengun oitzute bez maila honetako txapelketa jokatzera, erritmo horretara jokatzera, eta gero ba Winter Series da azkenin txapelketa importantina bai, orduan reperkusio gehien daukena, eta bai herri mailan eta inguruko herrixetan be, ba, asko segitzen den txapelketa bat, orduan ba, jentipe asko komenteten da horren ingurun, eta denpora osun bortxe, buruei buelta asko emoten egon nintzen, partidu hori baino lehenago, eta azkenin ba, hainbeste buelta emon, bai sentidu nahan presio hori, eta eta utz egite horren ipentzeto presio horrek eragin dizezi. Baina, bueno, gero lortu nahan buelta emoti, ikesi nahan partiduke zean preparau bitua zen mentalki, eta nik uste otoin ja, partiduta asko be presio gitxiagoak eguten azela, zango neuke bea presio bari noiera, alik eta onduen eitxera, tranquil jokatzera, eta hoxe, baki tranquil jokatu eskero, gauzak ba, nahiko ondo urtengo dizela. Bai, Laka, atzo bertan hemen Floridan nagoela nire garaiko pelotari batekin hizketan da esatezia nola ikusten egontzan ikusi dituen horrek azkeneko partiduak eta esatezun sekulako meritua daukazuela, zeren azken finean hilabetian behin edo jokatzen dezu ez, eta are gehiago, Lucio Laka, kontuan hartu gure garaian, ba, egunero kantxan geundela, edo partiduak edo Bartzelonan ere noiz nahi, hoiek berriz, hilabete batian behin, ez? Eta Jon Ibarluzea bezalako bat azken finean oso ibilbide motza xamarra ukidu profesionaletan. Ez da hartzekua ere, urduritasun hori sentitzea 2000 lagunen aurrian. Bai. Asko nahiko itzen dabe. Da hozena, gu baino, bainazio, zailduago, ez? Honek preparagoa daoz gu egotik ginen baino. Gehiago preparaten dira. Eta bai, partido gitxiaz, holan egotia, konzentrazio hori mantentzia merito handia daukate. Eta nivela daukate. Bai. Hori, Pakito, ire memoria elefante horrena, konta egu pixka bat, Jon Ibarluzearen hasiera Mexikoko torneuan guk entzunean bada hor mutil bat, markinarra eta joder oso poliki jokatzeuna eta gainetikan torneua irabazi zuena. Pakito? Bai, pixka bat, eske horre Ibarluzea ba, entzuten genuen edo hau, ba, markina aldeko, berritxu aldeko eta olako txapelketetan, baina ez goi mailako txapelketetan. Eta uste dut izan zala maiatza ekaina 2022, hori izan zen torneo bat, txapelketa bat Mexikon, 8 bikote sinotela uste dut, eta beta buei edo olako bat izena, Juan Ignacio hile semeak ere jokatu zunan, txapelketa gua, eta txapelketa elitekoa zen, ez ziren orduko Goiko, López, Arkiagata hauek ez ziren, baina Tamborildegi, Ladutxe, Portet, Oienar, hainbat esan den bezala, hile semea, Jon, Ibarluzea,
eta Ladutxek eta Ibarluzeak irabazi zuten, eta ua ere frontoia, Gernikak ua baino luzeago, naiz eta gero beste ezaugarri batzu ditun, ez da? Eta, bueno, orduan horre ezagutu genuen da, iaz, jokatu zunean Winterra, Erkiagakin, ez zitzaien favorito sartzen, naiz eta Erkiagak lehenengo Winterra irabazia zeukan Zabalakin, ez zitzaien favorito sartzen, aurreago zauden Johan López goiko leke, ez da? Baina lehenengo partidua zailkapenean, 3 eta irabazi ziotenien Johan Lópezi, ja esan genuen, kontxo, hemen badago zerbait, eta ikusi genuen gaina Jonen jokua, ez da? Jonen jokua, gero bigarren partidua izan zen Arbe Mantxiren kontra, irabazi zenuten, da lehen Juan Ignacio gaipatu duen bezala, pixka bat berakada izan zen duen Ladutxe eta Gorkan aurka, pixka bat nahi pena ematen zedian, zatik zailkatu intzinaten finalerdira, taldeko lehenengoa zinaten, eta zeuden pixka bat buru makur gazigozo, baina zuk esan duzun bezala, gero finalerdian Olaran del Rion aurka, zuk ateazen ditun babak eltzetik, eta alderantziz, aritz-aritzan esatenan, nik ez dute hain ondo jokatu, eta anekdota polita izan zen, igogailuan zindoaztela, kasetarien gana, zuzeuden ez aurreko partidan bezala, baizik gora etorri eta esan zen, eta urrengoan gehiago, eta aritzek behiratu zizun da, gehiago oraindik esan zizun, gogoratzen duzu, eta gero, aurreko liga, zuretzat, nahiz eta ez dituzun txapelketa asko jokatu, oparoa izan du da. Gero irabazen duten Winterra finala goiko eta leken aurka, eta gero Bilbon Iron Cup berriro bilak irabazen duten. Gero etorri izan Markinako Grand Slama, ez zen du irabazi, baina finalea iritsi zinean Olaranekin Barandik handa eta Lopezen kontra. Beraz, aurreko liga, naiz eta noski, rankingea begiratzen badugu, ez zaude aurrea, zeren txapelketa gutxi jokatu dituzu, konparatuta o alderatuta beste pelotari batzukin, ezta? Baina, ibilizean lekutan oso txukun ibilizea, eta oso ondo, eta emaitzak hor daude, eta aurten hasieran favorito baldin bazinaten, oan uste dut bihurtu zaretela, bueno, hemen ezin da eserrezan oindikan asko gelditzen da, ez ustekoak, baina, bueno, lehenengo urratzak oso ondo ematen izaten. Jon, aurreko urtean da enteatu zinenian aritzekin jokatu behartzen nula, ze etorri zitzaizun burura, bildurra, ilusioa, ze sentsazioak sentitzen ditu batek alako egoera batean figura ondinarekin parekatuta dagoenean? Pos handixe sentidu nahan, ilusio asko. Azkenin, ni bentrenetan ibilina beti alik eta maila honenera heltzeko, eta, notizio hori mondoz dien inau Winterra jokatuko nabalaik ez, posa eta ilusio asko, gauzak ondo itxeko ez, eta gero komenta ustien pixka beran dutxua aritzekin jokatuko tela, da ondino, pos geixa. Hori baino urte bete harina nengun bebai Markineko Gran Slama jokatute aritzekin, eta beraz beha pixka tratu pixkat bai baneuken, eta berak banekixen bera atzelari zei asko laguntzotzen da ez, ikuritxe bai zabalari izen bat lagundutzen, eta ni asko katu basan pare bat partidutan bezen bat lagunduzten, oso gustora beraz barriro Winterra jokatzeko aukeriuk itxiaz, eta ilusio handize sentidu nahan notizia hori mondoz dienin. Kimika ona dago zuen artean, aritz eta zure artean? Ni aritzekin oso ondo erutena, asko zordotzet, zeberak pilo bat lagunduzte ez, bai partidutako presiñoi egentzen, bai esaten maila horretan zena jokatu bidan, segun ze pelotakin ze komeniaten, azken baten afizional mailatik profesional maila horretara, bai bada salto handi bat, eta ez da inor esatetzun zeran adaptatu joko barri horretara ez, eta ni suerte handi zeukiotor kasun, nire lehenengo pausu profesional mailan aritzekin izendi, eta aritzek asko lagundu dozte, maila horretara adaptetako. Lucio, nik aritzi hartzen dio tankera,
bere garaian guk Artian, Bartzelonan, nik garai hartan 16 urte neuzkan, eta negua pasatzera etortze ziren figura guztik, ez? Los Ases, orduan garai hartan deitze zieten bezala Ondarrez, Gurbide, Txino Bengoa, Lekube eta bar, eta tarteka jartze ziguten Ondarrezakin da Gurbiderekin da. Haiek haiekin jokatzen zenun normalian baino gehiago, zeren txarra kendu, pelota aukeratu, veteranuaren jakinduria harrigarria da zenbateraino iristen dan, eta nik ikusten ditudanian Aritz eta Jon jokatzen, sensazio berbera sentitzen dut, ez? Figura ja, 37 urte dauzkana, kriston esperientzia, eskarmentu izugarria, eta gazte bati, azken finean, 28 urte, baina, bueno, oraingo 28 urteak eta gure garaikoa desberdina dira, ziero, zeren agian urteak jokatutako urteak hartu behar dira kontutan gehiago. Zuk, Lutzio, veteranuaren ezaugarri, jakinduria, konpartituzun? Bai, nola ez konpartitu. Ariz dago gontxe, hori, saso veteranizan, saso gorenian, zan daigun. Eta jokuan, bai. Betxu, bere maixua zegoen izan Fausto Larrenagaz, hori ies edo. Horren komentarizugaz gelditzu nintzen. Zaban, Arizek rebesa, rebotie, beti euki dago. Baina ezkeon, eskumiaz be, tantu gerrez amaitzetzu eta oso ondo marketetzu, ormabizek eta hori. Eta horren adibide da, eskumiaz zelako gogoratzari pasan azteneneko lehenengo zeta. Lehenengo zetian, bueno, hasi zan, lehenengo tantuen, Kriston Kostaue, inok itxoten espanin, pra. Eta gero eskumia sartu bazan, hiru bat ormabi, eskumako marran, baina klabaoz, Eta hori, komentariz hori, Faustona nahi zindote ateramen. Eta, bai, hori veterano batek, atzelari zentzat, nini aurrelari izen nintzen, baina, eske, aritzen dako aurrelari bateaz, nik usteot, atzelari zentzape, biharra asko erreza izango dela, eta agintzi, eta beste kuñatxuan beste aipamen bat nahineko egin, Aritz eta Jonen arteko zu kimiki deitzuzazu, nik komunikazioa deitzuko neko. Ze berba gitxi egin, eta ze ondo konpontzen dire. Hori, beste bikote guztiak txokalaz estiaz, lepuen jorra, honek, Aritzek arpeira apenas behitzen dira, eta ze kimika, ze komunikazio ona daukate. Horretan, harritxu eta sorprendio ditxena, onerako, onerako. Eta keinu bat, oso ondo konpontzen dira. Bai, puntualizazio ona iruditzen zaiz, zeren gauza bada hori, berba egitea eta gorputz hizkuntza hori, eta bestea da imintzioa keinu batekin, eta garai hartakoak ere, Egurbidek eta Ondarrezak eta ez ziguten asko hitz egiten, baina hitz gutxi batzuk ondo neurtu eta ondo esandakuak eta gestoak eta 3 edo 4 pauta emanezkero nahikoak izate ziren. Jon, zuen artian ere alakorik ematen da, leno Pakitok aipatu du hor partidu harretan bota zenunian da pifia edo huts bat egin zenunian da aritzen buelta eman da begiratu batekin askotan gehiago izaten da, ez hor atzea jun da sekulako txapa eman, ez? Bai, hori ormabiko txarra hori botan amanin, aritzek behituzten eta ni ulertu noten bota azten begiradiaz, hori ezeguela ondo eta lekuzkanpo egon zala. Eta bai, komentago zuena, ez? Begul berba asko ez dugu, behitxen tanto bitxartietan eta hola, baina, bueno, partidu hasi orduko, bai, etxen dugu beti berba, aztin zier, edo bertan partidu egunien be bai, bakoitzan egin beharra zein izango da, partidu horretan, zena jokatuko dugun, bisok objektibo bardinera heltzeko, eta gero be bai, deskantzutan be, beti komentetu guzo zer handoien, eta zelan jarraitzu biogun. Eta gero hori, tanto bitxartitan eta hola, berba gitxi edo gestukin be, ondo komuniketega. Joan den asteleneko partiduan, iruditu zitzaidan, Jon,
gehiago trasteatu egin zenula. Trasteatu, igual azaldu inbiarda zeren oso zaleak edo ibilitakoak espagera ez dute termino hori ulertzen trasteatzia zer dan, ez trasteatzea da, ba, pelota leku desberdinetara bota, naiz eta errebesakin izan zure kasuan, ez, denak ba, atzera bila joan beharrean, ba, hori bien artean utzi, Gorka Sorozabalek aurreko batian oso ondo egin zituen olakoak, eta Gernikako bezalako kantxa batian sekulako mina egiten da ere, hor amarrea, ez, aurkaria txula kobritzea juten da nian, eta zuk botatzei jozu frontizer dira, pelota botea amarrean edo egin dezala, eta gero errotetikan, zeren askotan, ba, estrainua bezalako egiten du erreboteatzeko garaian, gehiago saiatu zinen edo nola, nire impresioa da, bestetan baino asmatu zenula edo bota zenula sarriago. Bai, kasu horretan, bai nahi genune Zabala mobidu pixkagaitxua, olarani joku gendu eta Zabala mobidu ez. Orduan ikusten aban Zabala, nik rebesez hartzen aganin hasieran oso atzen gelditzen zala. Eta ikusten aganin hori, zuk esasun modun ez, amarrera edo botaten aban, bixen tartin jausteko peloti, eta gero horrek reboteruz be, ez dago asko urtetan, orduan, olaran epe rebote hau eskero, ja, bastante forzaute rebotieta ban, eta orduan gero, aritzepe, aurren hartu eta maitzeko aukera geixa sortu albazan, gero ikusten aban Zabala aurrera txua jute zala, horre alegintzen itzen, altura geixa mon, eta geixa altzetan, eta bebai pixkat pelota barrixaz, Zabalan eskumi topetan bebai, pare bat botan otzizan eolan Zabalera bebai, zehan atzetik eskumiaz aritzi aurrin kentzi oso gatxada. Eta holan aritzek aurrin betopau bazan pelota batzuk, gero oso ondo amaitxu bazan akordun bai, bilinitzen errebesaz pixkate joku mobidu nahi zen. Barkatu horren arire badukete galderatxi bat, neuke. Gogoratzen zara hor joan, amairu amabi hortxe olako tantadore bat erungo zenduen, eta honek olaranek rebotien sartu zuen eskumia txitxaka. Zuke salera, bueno, salera urtean pelotiek, eta sartu zuen hori, eta aritze torrezatzen zeuana, eta hor dutxe izan duen, berba, konturatu izena. Esan etzon nire albuna osan, zigur esan zola aurrera botateko. Ze hor pelota bizitzaz, olaranek errebotien mine etxetzuen da. Ez da gogoratzen mazara, zer esan zuen, baina neuke, pentsau inaban, zigur esan zola, ez botateko hainketara, edo ez botateko horre salera txula ingurure, ez dakit, igual ezara gogoratu. Horre komentauzten da, hori beraua joteko frontizin, eta ez botateko hainbeste alturakin asko urten daizen. Kasu horretan hori, bastante aurren hartu nahan, da pentsa nahan, helduko nintzela atzeko hormara, baina, bueno, enaban ondo kalkulau, eta horrega txike monoten altura asko, eta gero azken nintzen eze heldu atzeko hormara, asko urte ban errebotin, eta olaraneko hor mine indoskun. Eta hoxe, hortik aurrera, legindu nintzen, beraua bota, eta ez urtetako gero errebotin hainbeste. Konektatu aurretik, Pakitok esate zidan, Jon, eskumaz ere oso ondo moldatzen zarela. Zer sentitzezea erosoago, errebesez, eskumaz, konfiantza gehiago zerrek ematen dizu? Errebesa, askoz be konfiantza gehiago. Nik uste errebesakin ja sartzeko orduan be, asko be konfiantza gehiago dauketela. Eta eskumiaz, bueno, bai aukete tarea pendiente bat ondino mejoretako eskumiz, bueno, alegintzen eskumiaz beti albotik bota, eta kruzetan, baina, bueno, aurreko partidun be askoena bazan kruzau eskumiaz, orduan hori bauket mejoretako ondino hor. Kruzau eta pixkat gehitxu altzau eta delanteroe paso aldozetan. Aritzek esaten dizu zerbait eskumaz jokatzean gatikan, nahiago du zuk errebesaz jokatzia edo orain arte ez dizu ezer aipatu horretaz? Ez, bueno, peloti barritxeanin bai ez datuzte errebesakin jokatzeko. Azkenin eskumia sartzen mana delanteroek entzi oso batxada. Eta gero bai motezte golku modun, bat ez be hori, gerrinke jokatzu gunin, goitxi bera, espoketo ondo ez boteteko, ze ez dutzet kentzen delanteroa orduan hori. Albotik eta kruzeta. Pakito, horre aipatu hobetu beharra, nik dena esan beharra dago, ikusten diot hobetu beharra, badakit oraingo atzelariek ez dutela asko erreboteatzen, baino errebotea
oraindikan landu inber dezula gehiago, zeren batzutan, hori apuro xamarrian sentitzezea erreboteatzeko garaian, ala ikustezea edo... Bai, rebotin, bueno, ena oitxute reboti eta bez, baina bai, pelota asko horre pasetan bostia gainetik, gero neuk reboti hau bidar izetetxua esenak, bai, izango da, bai, beste tarea bat dauketena, ze, karo, horbe forzaute txarto reboti hau eskero, gero delanteruke aurren hartzen dau eta erretzan baitzen dau tantu, orduan, hori be bai, mejora honike. Bai. Pakito, gero eta Hor- aurrea jun txapelketa, aurkariak ere hobeagoa, konfiantza gehiago, zer esanik ez, ligaskan sartzen danian, emana bezala ematen dugu horri izango direla, orduan erreboteatu beharra, gauzak ondo egin beharra, astelenean, bigarrengo joko hori nola ikusi uken, Pakito, larri, markagailuan binipin, hortxe ibili ziren, ire ikuspuntutikan, kanpotikan. Bueno, ne ustez, beraiek bueno, lehenengo jokuan, etzan kolore handirik egon, bueno, koloria bakarra egon zen, eta bigarrenian 11-7 eta 12-8 zijoaztila, besteak, bueno, arriskatzen hasi zian, olaran hasi zian arriskatzen, beste remeioik etzakan. Zen 12-8 eta basi joan jokua. Eta, bueno, egia zen, pelota ikusgarri batzuk eraltza zituen, errebotzez, dalurrea eta hau, baina, bueno, aritzek ere hor pelotan errematen bat fallatu zuen, eta, bueno, 12 eta ematezun, bueno, honek buelta dakar, jendea olaran eta zabalaren alde jarri zan, bueno, haien alde edo bentsate hirugarren jokuan aizun, eta emozioa, ja ematezuna joana zegoela partidua, emozioa birsortu egintzan, ez da? Eta hor jendia hor animatu egintzan, eta beraiek bai, baina, bueno, aritzek eta jonek ez zituzten papera galdu. Ez zituzten papera galdu, eta egin zuten, ordu arte eutxit, azkenien, falluk etorri ziren bestaldetik. Orduan, gehiago izan zen, ematen zuna izugarrizko buelta, gaseo zea izan zen, besteak ez ziren urduri jarri, eta hortxe ontzan gakua, ez ziren urduri jarri, besteak, bueno, buia animatu jendeakin, baina nik ikusten duen, ez aritzek eta ez jonek ez dutela partidu arriskuen ikusten. Jon, ala da, barrutikan, Jon? Zer esan? Bueno, momentu maten bai gul pentsago, no? Ama bine, igual oakuz, baina, bueno, guke usto ez gendule zer txartu egin, ez? Pakitok esan da modu, neurepe geixa arriz gauen, hortik etorri zintanto batzuk, gero aritzepe remate batzuk oso ondo bota basan, baina olaraneke heldu izan, remate horreta bebai, alzin jauzi horretantu gure alde tranquilamente, da gure alde jauziko bazin, baina eta amaitxungo zan, baina, bueno, guke bardin segidu bigendun, genkixen ordura arte bost tanto segixen euren alde jauzi zile, baina guk holan jarraitu ezkero, gure alde be jauziko zile, orduan, bueno, holan txize jarraitzu gendun, kalma hori manteni dute, eta azkenin gure alde jauzi zin bai. Lucio, Lucio, ikusi zedun zuk ere arriskuren bat, edo hauek mendean hartuko dituzte? Arriskua, emote zuen gidoia preparatuta erun zuela aritzek. Emozioa, egon ez? Partido politxe ikusi izan, publikoa berotu izan, gero remataban eta kitxo. Emote ban, gioiak inguzala. Pakitok esan dau pelota bat, erremate bat. Nik uste dut bi utzi egin zituela, bi remate, bi kostau txapazpira. Hori igual John Beko olatuko da, baina. Uste dut bi, gero amairuna zauzela, sartu zanzakera, eta zanzakabo, ez? Ondo, set politxa ikusteko. Publikua normalian makalen alde goten da, ez? Da, beste zet bat pelota ikusi nahi du. Lehenengo zetak ez egon ze ikusirik. Batipat irugarren zeta ikusi nahi, emozioa. Bai, irugarren zeta ikusi nahi, eta irugarren zeta ikusi ezipe emozioa markagailoa, mentzat, bigarren nian. Bai, Jon, lasaitasun ederra, oain 8 puntu dituzue,
aritmetika kontutan hartuta, ez zaudete zailkatuta, baina desastre bat gertatu beharko litzateke zuek aurrera ez egiteko. Bai, guk hori negen dunez, lehenengo bi partidutan aldik eta punto gehien bildu. Kasu honetan 8 puntu bilduguz, eta oso pozik ez, alde horretatik. Eta, bueno, zuk esan duzune, matematika kontun hartute, ondino ez gaza hilkatute, baina, bueno, bastante gauza gertatu biko zinez, bi utz amaitzu partidoanak, Johan eta Leke bi utz irabazi baskei eta urrutiari, gero baskei eta urrutiak guri bi utz irabazi. Ordu, bueno, esan ginke más o menos zerkatute gauzela, ondino ikusin biko da, baina hori, oin gaina hilabete eta piko daukegu urrengo partidu orduko, abenduako 30 jokatuko gu, orduan oin pare bat aste tranquila hartu, eta gero ja hasi barriro ensaietan, eta topera preparatzen partidu horretan ondo goteko. Zenbat ensaio egiten dituzu astean? Astin bi ensaio itxitxuak normalin, eta gero hemen barisekutan markinen jokatzu guz bai partiduk lagun artekuk. Orduan hori, 3 ensaio gutxu gara bera, astin. Santi Olabek antolatzen dituenak? Hori da, Santik organizeten dauz hemen barisekutan markinen partiduk, eta horre jokatzen dugu. Hoiek zer izaten dira, akara de perro, esaten da bezala, edo lasai, o nola ibiltzen zeate barikutan? Bueno, lagun arteko partiduk izeten di, baina bai, askotan pikete gabe bai, ez? Askotan jokatzeote Zabalan kontra. Eta, bueno, pike hori bai sortzen da, ez? Gero, ez da ino galdu, gero Winterren behalkarren kontra jokatu bigu, orduan sortzen di pike batzuk, eta, bueno, ondo torteak guri partidu horrek, kantxan ondo goteko. Eta erkiagarekin ensaiatzen duzu edo partida jokatu arte ez dituzue, ez duzue kantxa konpartitzen? Bai, erkiagakin ensaiatzen du normalin, astelenetan. Jutea Winterra baino harinagoa, eta erkiagakin ensaiatzen dotorre erkiaga eta beste bikin, Urresti, Mantzi edo etorten danekin, edo batze garenekin, eta hori, etxen dugu horren saio bat, gero partidu ikusten gelditze bat, eta hori, normalin erkiagakin astelenetan etxen dugu. Pakito, guain ikusten ditugu neguko txapelketa jokatzen dutenek, Winter alegia, hori teleberrin, eta hor ejertzizioak egiten, gimnasioa, auta bestia. Joni Barluzea nolaku haute dugu? Aritzen eskolakoa, legezarrekoa, mendira bueltatxo bat eman, da deskansatu, edo galdetu beharko diogu, gimnasioa zapaltzen duen, crossfit egiten duen, edo... Bai, bueno, nik crossfit eta ez dut ditzen, ez daukete beste batzuen modun entrenatzaile pertsonal bat, baina gimnasiora bai jutenaz. Kuadriak juntetega, betiko lagunek, da hori, astin pare bat biderrez edo, jutea lagunek gimnasiora, men markinen, eta danon hartin ditxugu entrenamento bat, bueno, laguntzozten horrepe fizikamente ondo mantenitzen. Baina entrenamientua gogoz, gogor edo patxanga bat edo nolako izaten da Bueno, lanetarik egoten da, bai, ez? Batzutan gogor entrenetan dugu, beste batzutan berba bitzen dugu, hori azkenin terapia bat da, ez? Psikologikamente ondo goteko, orduan bueno, bai, lanetarik, baina normalin astin pare bat entrenamentu beti itzen dugu. Ze polita da, Pakito eta Lucio, ikustea Gernikan, hori Jonen kuadrilan atzian denak, eta hori buliak eta zalapartaka, babesa hori ikustea beretan, izugarri polita iruditzen zait. Pakito, nola ikusten dek Jonen taldea, oaindikan erabakitzeko zeok, hor ze gertatuko, ezta? Bai, eta, bueno, hortan sartu aurretik pixka bat, Lucio esan duna aurreko asteleneko partidura gidoia, ez da? Hoi gure eskualdean, da basarri munduan, esaten diogu txerriarena egin ziola. Gizendu eta gero labana sartu. Aurrena gizendu eta txerriarena. Hoi esaten dugu. Eta, bueno, talde hortan daude Aritz eta Jon 8 Urrutia Baske 4, Johan da Leke utzakin, eta Olaran Zabala utzakin ere, ez da. Bai, matematikoki, horrein Jonek esan duen bezala, 4 puntora besteek edo bateke bere iragazi, baina oso zaila. Hoi bai izan, ezerren okarrik espaldin badago behintzat, horrein denbora asko gelditzen da, eta abenduan 30 arte,
sailkapeneko azkeneko jardunaldi arte, ez dute jokatzen Aritzek eta Jonek. Eta hor ere nik uste dut gaina da izango da azkeneko jardunaldia, 10. jardunaldia, sailkapenekoa, eta daude bi partidu. Lehenengo jardunaldian egon zidan bezala, abenduak 30ean bi partidu. Eta bilak talde berekoak. Lehenengo partidu izango da Johan Lekerika Olaran Zabalan kontra, eta bestea Aritz eta Jon Urrutia eta Basken kontra. Orduan, hor ere kalendarioa zuen alde dago. Zeratik, aurretik zuen taldekoak jokatuko dute Johan Lekek Olaran Zabalan aurka, eta hor, zuen partidua igual jokatzen duzu ja sailkatuta, erabat matematikoki sailkatuta, gertatu daiteken gauza da. Orduan, hoi bai izango litzake, aige hitz egiten aurrekoan Urresti eta Gorkak irabazi ziren tenían Barandika eta Lopezi, eta izan zen, txapelketako ezustekoa momentuz ez da, baina Aritz eta Jon ez sailkatzea ligaskara, hoi bai izango litzakela ezustekoa, eta ez dut uste emango denik. Neko zaila ematen du. Bai. Jon, nola ikusten dituzu aurkariak, hor Urreiztik eta eman zuten ustekabea beste taldean, ze bikote gustatzen zaizu hor edo nola? Bai, danak gustotaz bastante ondo, azkenin txapelketa honetan maila handizea eta pelotari danak gustetxuaz ondo, baina bai, Einaut eta Gorka ikusi nabazan Barandika eta Lopezen aurka oso partido nahi txen, oso serio jokatzen, Gorka beran lekun, gutxi eitzen, eta gero Einaut betantuko oso ondo amaitzen, nik uste dut ezusteko izezala, talde horretan hori momentu Einaut eta Gorkak 7 puntu eukitzi. Orduan arepe, gutxi gora bera ez dakit ze biko da ben zailkatzeko, baina nik uste dut finalerdietako ligila horretan egoteko aukera asko aukiesela, eta bikote hori kontun hartu biko dela. Eta gero Xabi eta Imanolena bikoti be oso potenti da. Naiz eta lehenengo partidu galdu, nik uste dut zer esan asko mongo da bela ondino, beste bi partidu daukiez, aukera dana daukiez ondino ligaska horretan egoteko, eta nik pentsetot lortuko da bela sailkapen hori, eta hori da, gutxitxik askora jongo dizela, eta gero eta hobeto hasiko dizela jokatzen alkarregaz, eta nik pentsetot pareja oso gogorra izango dela. Laka, txapelketak irabazi egiten du alde hortatik, zer gertatuko da, puntuazioak, eta, pixkanaka argitu arte, ezta? Bai, horre konpetidu jotiak irabazitzen dago. Emozioi emotetzo, eta holan emozio gehiago dauko. Nik uste, honek izan dozu aukerak eduko da bez ez klasifikateko erkeak eta Jonek. Baina matematikoki eduko da aukera, baina nik uste praktikamente klasifikatu da zela. Bestiak Barandika Lopezek ondino gerra nongo da bela, argi daude bai. Bi partidotan, bai. Eta emozio hori egotia importantia eta positiboa da pelotintzat. Bai. Jon, egoera berri hau, nola ikusten duzu, ez? Guain dela urte batzuk arte, pelotatikan, zestapuntatikan bizi ginen, erabat profesionalak, orain berriz egoera guztiz aldatu eginda, ez? Pentsatzen dut, nekez bizi leikela soilik pelota zestapuntatikan. Zu agian zea eredu modernoen aldekoa, produktua esan nahi dut, zuk ez dituzu ezagutu garaiaiek gu bezala, zu ikasia zea, beste lan badaukazu, kompatibilidade hori nolakoa da eliteko pilotaria bihurtu nahi duen edo dagoen batentzat? Bai, argi da, momentu honetan zestatik bizitzi, oso gatsa dela, ez? Orduan gaur egungo umipe hori kostiente izen bidi. Hoi momentun ikusten da, astelenero beteten dela Gernikeko frontoie, eta jente asko abiela eta telebistapea postu handi zein da bela horretarako, baina kirol honetatik bizitzeko ondino uste dute pauso asko beke izamon bidizela, ez da erretza amendi bizitzi bez. Orduan
gaur egungo umik, argi ukibiko da beste ezo zerbe pentsautu ukibiko da biela, ez? Azkenin hobi modune hartu bida bezesti, eta, bueno, heltzen baki aukera hori egunen baten zestatik bizi alizeteku, danontzako asko posgarrixoa izango da, ez? Zesti oso egoera honin dauen seinale izango da. Eta, bueno, bestio bitxarte honetan, lanin jarraitzuliko gu, baina gozatzen be bai, frontoeko lan ikustia, ze azkenin ikustot privilegio batzu garela be bai, ez? Bakarrik sortzi pare jagau interren egon algarenok, eta esperientzia hori bizi aldogunok, eta nitzat bintzet oso polizia da, ez? Heldu Gernikera eta frontoi lan ikusti orduan, bueno, merezi hau, ez? Lan ordutatik kanpo be, esfortzu bat eitzi, eta fizikamente eta kantxan be ondo goti, txapelketa honen jokatzeko aukeri ukitzeko. Jon, 8 egun barru hasiko da hemen, Danian, temporada berria. Badaukazu Arra, Florida pelotari bezala ezautzeko gogo hori, edo zure kasuan ez da sentitzen halakorik? Bueno, pizkat bai, ez? Azkenin zesti bai izen da kirol internazional bat, Mexikora heldu nintzen, eta Daniara ez dut euki aukera juteko arte, lanagatxik, edo hemen winterra eta lana dauketelako, orduan bueno, bai baukete arrori edo, egunen baten, alnazen heldu ez. Oin ja, 3. urte izango da horbe 3 hilabeteko txapelketi organizatzen dela, orduan bueno, lehen zarratu ben, oin bintzete 3 hilabeteko temporada horrek organizatzen txuez, orduan bueno, ia hori be pixkanakak eitzen juten dan, eta jente geixak aldaben jun, eta neupe egunen baten aukeri ukineiken, Ameriketa zapaldu, eta bertan zestaz jolazteko. Esperientzi modun badabe. Pakito eta Lucio, Jonen maila nola ikusten dezue? Badaukala oraindikan hobetzeko tarte handia, kanpotika nola ikusten da? Gero berari galdetuko digu noski. Bai, bueno, segi, Lucio, venga. Segi. Hoxe daukala, hemen jolatzeko, beak esan ditu, punto pare bat esan ditu, eskubilekin, errebotean, esan du, hoxe daukala, beti dauka hobetzeko, oendikan, 28 urte, garai batian, Juan Ignacio eta Lucio zuen garaian 28 urtekin ja veterano bat izatezan, baina oan Jonen ibilbidea ikusita, lehen esan duguna, aurreko winterren denboraldian, sentorren ia afizionatutatik, etxean oituta olako txapelketa jokatzen, ez ditu hainbat txapelketa jokatu, hoxe daukala hobetzea, dudik ez, gertatzen da, bere lanagatik eta hau, igual zailtasunak izango ditu, igual hainbat txapelketak, horre udarakoak edo iparralden edo ez dakit, ez da? Baina beste hainbat pelotari gaina jokatuz eta bere ensaiukin da bere ikuste zaion seriotasunakin jokatuz, hoxe dudarik ez hobetzeko daukala. Lucio, zu izango bazita Jonen entrenatzaile, zer azpimarratuko zu neuke ensaiotan, hau egin behar da, beste hori, okuz, hobera egiteko? Hobera, Jonek asko sartzen dago. Pelota rebesaz, seguru da. Lehen ibilido zuen arira, mejora, 28 urte daukoz. Eta 30-32 gehiago sartuko dago. Hau da, palo gitxia joko dago. Zuk hori, Juan Ignacio, izu, pelotariak adin horretan, 28 oso adin hona da, baina 30-32 hori, asenta gozaoz, nervizu gehiago kontrolatzen dozuz, eta horre margen handiz dago mejorateko. Danala, rebesaz. Rebesaz behorrek esan da modura, asko ikustezako, asko konfizantza gehiago sartzen da. Eskumiaz, hori, duda gehiago dako, normala, hori rebesistia, eta, bueno, eskumia gonda dako. Baina rebesista, eta, hori, margen handiz dako mejorateko hor. Eta nik ze aukatuko nintzen, ondo ikusten da nik mutile horrek, aika lurrin dakoz, eta
serio jokatzen da, eta ez dakit, ikustezako, zuk lehen aipatu duzu modura, gure denporetan baino, gimnasio eta gehiago zaintzen dira, eta aholkatu, ez dut ezagutzen personalki, eta hori, asko guztetzen jaten pelotari batez be, serio eta jokatzen dalako buruaz. Jon, ez zaitugu ezagutzen, pertsonalki hor barrun, zea gozia daukaten kirolari klasea edo pixka bat, bueno, hortxe aleginak egin, baina gehiagiri gabe, ambizioa onena izateko hori sentitzen duzu edo, bueno, hortxe zailean. Bai, bueno, nik bai nahi dute mejora hau ez, beti da margena mejoratzeko, eta nik uste dut bauketxua zela ondino lehen komentatu zen aspektu asko mejoratzeko, bai sentitut be bai, aurreko urtetik ona, bai atxapelketa gehiago jokatute, asko be konfiantza gehiago dauket neuregan, eta asko be seguru hau ikustena, eta bai baukete mejoreta, bai uste dut mejora ona zela azkenengo urte beti, baina bueno, ondino bilbide luzi dauketor, eta hori, bai baukete ambizio hori gulte kanpotik ez da ikusten, baina bai nahi heldu ondino pixka goraua, ja iparraldeko txapelketa jokatzera heldu egunen baten, edo liga horretan, ja txapelketa gehiago jokatzeko aukeruki, ez hiru lau txapelketa jokatu, igezko modun, orduan bai baukete mejoretan segitzeko ambizio edo gogori. Oso ondo. Pakito eta Lucio, beste galderen bat, oraintxe daukagu aukera egiteko. Bai, nik galdetu nahiko nioke pixka bat otsailean edo olako bat izan zen, entzuten da. Entzuten da? Bai. Otsailean edo olako bat izan zen, Juan Ignacio, elkarrizketa egin joken txitxakat podcasten aditzerkiagari. Eta izan zen de Olaran eta Del Rio aurka finalerdia jokatu ondoren. Eta egin joken galdera bat, Juan Ignaziok egin zion galdera bat, erkiagari. Zuk Ibarruzeakin jokatzen duzulako aizea gehiago remetatzen berari konfiantza emateko eta berak esantzun bai. Konfiantza emateko Joni, zeren Jon dator, eta aipatu zuk esan duzun bezala, Markinan Grand Slam jokatu zunerekin, afizionatu, orduan ez dago gotxuta, eta orduan nik berari konfiantza emateko errematatu ditek, beak izan dezan konfiantza, lasaitu dadien, bere lana zein inbiar duen, jakin dezan. Eta gainea esantzun oso gatsa dela, esantzun, Ibarruzentzat, Jonentzat oso gatsa izan behar du, maila hontan jokatzia, eta nerekin jokatzia. Zeren irabazten badugu, jendeak esango du niregatik irabazi dugula. Eta galtzen badugu, jendeak esango du Jonengatik galdu dugula. Eta orduan presio hori izan dezake Jonek. Galdera Jon, presio hori izan duzu? Egun lehen komentatu honez, aurreko winterren, momenturen baten sentidu alizena bala presio hori ez, askotan hori da, irabazten bozu, obviamente aritzek irabazten dago, eitzen da bezan tantuan agaitxik hori, eta gero txartu ibili eskero, foku neuregan jauzi alzan, ez? Eta, karo, neuken presio hori, komentabaten modun, nien engun oitzute bez txapelketa honen jokatzera, nahi naban jarraitzu txapelketa hona jokatzen, eta uste naban, aritzekin jokatute winterra eta txapelketa txar bat eintzen banaban, ja geixa ez hostiela ditxuko bez jokatzeko. Orduan, sentitzen naban presio hori, aurten kiston aukeri dauket gauzak ondo itxeko, ondo enbitxuaz, nahi jarraitzu maila honetan jokatzen, eta azkenin da, neure buruai pinnotzen presio handi bat, ez toztena lagundu kasu askotan. Baina, bueno, aritzek asko lagundu uste, presio hori kentzen, eta gaur egun uste dut, presioan asunto hori askoz behobeto erutotela. Laka, galderen bat, o beste zail... Bueno, galdera ez, baina puntualizazio bat. Lehen esan dau, zestiaz gozatzen jarraitu nahi dabela, eta hori, nik opa dutzut urte askotan zestiaz gozatzen jarraitzeko, eta
guk holan, guk zuekin gozaukau, zuek ikusten. Eta presio hori kendu, aldala, segon, ez da apostarik eta hori, da bai, bada hor, baina presio hori kendu eta pelota jokatzen. Eta guk asko gozatuko. Hori zidot opari. Bai. Ergasko. Jon, presioa sentitzen da bertsua botatzerakoan. Baina zorionez ditu bi solaskideak ez dakit zenbaterainoko presio hori sentituko duten. Pakito, Unuzkeo, Jaioa eta eskarmentu handikua da. Luziok ere baditu bere ibilbidea. Pakito, bertsoren bat badeu gaurkoan edo? Baina aurrekoan esan luken zin egin bota biukela. Botazak lehen da bizi, eta gero Luziok. Bueno, zertxe bai botako juba, Joni. Ibar luzea izenez, jaiotzez markina, biak ondo ustartuz, pilotari fina, iaz aritzetazuk, txapeldun domina, aurten bide berean, urratz bat egina. Favorito artean, ukatu ezina. Favorito artean, ukatu ezina. Garra, Pakito. Garra. Luzio, baldeu zerbait edo? Bai, baldeu. Bai, bueno, esa presioia esan duzu, eta bertzotan presioia ez dakit, baina tximeletak zabelean, pixkat, bai, baina, bueno, egingo dugu zoz. Bueno, orduia. Mundu borobil, ontan badira, hainbeste hizkuntza mota, pelotariok ondo dakigu, asko ibili garata. Naiz ta ulertzeko horrek dakarren, kate begi edo soka, gureak bizirik iraundezan, horixe zaigu inporta. Zeinen ederra den ustartzea, euskara eta pelota. Euskara eta pelota. Laka eta Pakito, orbiak bertxotan, ni ez naiz gutxiago, aznadikantetan, Ioni bar luzea, hau zabalikan, nerea ibarzabal, falta bakarrikan, nerea ibarzabal, falta bakarrikan. Oso ondo, bega! Agindutakoa bete diat, Pakito? Ez nian gutxillo espero, nian gutxillo espero. Bueno, Jon, taiontan ustartu ditugu zesta punta, hau da, pilota, euskera, bertsolaritza, eta benetan placer izugarria izan da, zu lehenengo konbidatu ofiziala eukitzia podcast honetan, txula podcast honetan, euskeraz soilik hemendik aurrera egingo deguna. Beraz, mila esker, bihotz-bihotzetikan Jon, sorte honera, jokua badakazue, eta neri sortea dalata, boatzen naiz Brisporreko ondarrezaren azkenengo urteetan, ez? Ja, beretera nua, eta antxe kontrakantxan salto egiteko kiniela puntua jokatzeko, tantua jokatzeko, ez? Eta nik esaten nion, aurrega, suerte pixkat, ez? Beak esaten zidan, ea, suerteari laguntzen diogun, ez suertea guri baizik eta, ea, guk suerteari laguntzen diogun. Eta zuek
konbentzituta nago, hoxe, jokua izugarria dakazuela, eta aurkariak dardarka espadaude, geroago seguru dardarka jarriko direla. Beraz, bezarka da handi bat jon, Floridatikan, eta hoxe, zaindu, asko entrenatu, eta eutxi goiari. Lucio Laka, eskerrik asko, lehenengo aldia hemen podcastan, txulan, eta Pakito Lujanbio. Zuri, eskerrik asko zuri, eta bai, izango dugu elkarren berri. Bueno, eta entzulea zareten hoi, zer esanik ez, hoxe, eskerrik asko, eta datorren hastian, izango dugu zerbait gehiago izpide, beraz, Arratsaldeon edo Gabon eta hurrengo bat arte. Jon, Lucio, placer bat zuekin solasaldi hau izatea. Oraindik segituko genuke, baina, bueno, utzingo jo pixka bat disfrutatzen Juan Ignacio Florida aldetik, hango gura aldia. Utzingo jo. Bueno, venga, besarkada. Eskerrik asko, besarkada bat.